Zuen aitebe bueltatzen da zuekin Izurtzara Bilbotik? Nire aite? Bai. Izurtzara Bilbotik? Bai. Bai. Baina gero, gerriak egusan nien, gero abien, kartzelara. Aite. Da urte bete egon zan kartzelan. Da ero abien, zera, kuilarera. Kuilaren egon zan, aite, kartzelara. Sortziun megazizite. Eta zer gaitik urabien aite kartzelara? Gerriak egusan nien, republikano, esker, ez dakiz egaitik. Izengo zan, ez da? Ez dakiz egaitik ere bazan. Joen zinen bizitetan? Zeran joan baina bizitetan. Diru ripez da kotxe ripez ez orduen. Eta zarako kondutu eripez. Da zarako kondutu ripez. Eba. Ez, bai. Eta aite etorri zanien, zaren etorri zan kartzelatik? Hombre, kartzelatik etorri zanien, danok posik. Baina bera zelan etorren, ba, ondo edo posik etorrelako etxera, baina aparte? Hori enazakorretan. Zerako eta. Zeran etorri zan. Ta Ondo ez.